Gaurkoan kamera aurrean dagoeneko guretzat ezagunak diren protagonistak dauzkagun, Maialen Lopez eta Iñaki Goikoetxea dira, baina gaurkoan proiektu berri batekin datoz. Hemen gaude izeneko proiektua da eta datozen minutuetan ezagutuko dugu. Lehenik eta behin konta iguzu, elkarrizketa hasteko nondik dator proiektu hau? Nik egin nuen Mondragon Unibertsitatean dagoen graduondo bat, ditzen dena Euskal Kulturaren transmisioa, eta hor masteran mailerako lan moduko bat egin behar zen. Orduan, hemen gaude deitu dugun proiektua garatu dugu, eta hori izango da, horrengo hilabetetan, 7 hilabetetan gutxi gora bera, Euskaldunen atzetik ibiliko gara Hego Ameriketan, eta horiei elkarrizketak egingo dizkiogu, egingo dugu road trip bat, eta hori izango da egingo dugun proiektua. Eta konta iguzu, proiektuaren funtsa laburbilduz da Euskal kultura eta Hego Amerikatakoa lotzea edo haien artean dauden kultura eta azaltzea, ez da? Bai, guri ere gustatzen zaigu hemen Euskal Herrian dauden txokoak eta gauza kulturalak ezagutzea, eta orduan uste dugu han dauden Euskal Herriko gauzak ere ezagutu nahi ditugula. Orduan gure proiektua bi gauza horiek batzen ditu, eta saiatuko gara hemengo pertsonei han dauden gauzak ekartzea eta hango Euskal Herriarekin lotura daukaten gauza bitxiak ezagutzera ematea. Primeran, beraz, herrialdearen hautaketa ez da ausazkoa, ez? Arrazoi bat dago atzetik hain zuzen ere Euskal kulturaren eta Hego Ameriketaren arteko lotura estu hori, ez da? Hori da, bilatu dugu ze herrialdetan dauden Euskaldunekin lotura gehien dauzkaten elementuak eta pertsonak eta gauzak, orduan zeharkatuko ditugu 9 herrialde, Argentinan hasita guztiak esaten dituan, Argentina, Chile, Uruguai, Brasilgo zati txiki bat, Paraguai, Bolivia, Peru, Ekuador eta Kolombia, eta 25.000 kilometro baino gehiago egingo ditugu, historiak bilatuz eta horiek dira kontatuko ditugunak. Historia horiek zabaltzeko sare sozialak erabiliko dituzue batez ere, konta iguzue, zein izan da hedabide hau aukeratzeko arrazoia? Uste dugu orain arte dokumentazio hori liburuetan dagoela, baina ez dagoela orain gazteek erabiltzen dituzten sare sozialetan, ez? Orduan, sare sozial desberdinak ireki ditugu, ahalik eta pertsona gehienetara iristeko, uste dugulako igual Facebooken pertsona helduagoak daudela, baina gazteak igual TikTok gehiago erabiltzen dutela. Orduan, sare sozial desberdinak prestatu ditugu, eta guri ideia da bideo txikiak igotzea, pildora modukoak, eta hor informazioa helaraztea, eta ahalik eta pertsona gehienentzat zabaltzea. Sare sozialei lehentasuna emateaz gainera ere, euskarari lehentasun hori emango diozue proiektuan, ez? Gero ere, esan behar da, Hego Amerikako euskaldunak folklorea, musika, kulturarekin lotura daukatela, baina ez bereziki hizkuntzarekin, jendea ikasten ari den euskara, baina ez bereziki. Orduan, hori ere erronka izango da, bilatu behar ditugulako euskaldunak diren euskaldunak, baina bestela azpitituloen bitartez ere bideo hori ingo dugu, eta esan duguna, sare sozialetan eduki gutxi daude, are gutxiago euskeraz, hori egiten saiatuko gara aldeen moduan. Primeran, eta proiektu hau gauzatu ahal izateko, aurretik dokumentazio lan bat egin behar izan duzu, ez da? Informazioa bildu, bidaia antolatu eta dena lotuta eramateko, ez da? Hori da, azkenean, esan duan bezala, master baten emaitza da, orduan, 80 herrialdeko proiektu bat dago honen atzean, orduan, denbora bat edo hilabete batzuk dela magu, hor ikusi behar diren kontu guztiak antolatzen, logistika, kotxearen bidalketa, dokumentazioa, burokrazia, elkarrizketatu nahi ditugun pertsonak, orduan, horiek pixkanaka momentu batzutan aurreratu ditugu, eta gero azkenean bidaia luzea izango da, 7 hilabetetakoa, orduan, gero ere, bidaian gauden bitartean, hurrengo hilabeteak ere antolatzen jarraituko dugu. Kotxea aipatu duzu, kotxea hemendik bidali duzue eta bidaia hau egiteko bereziki egokitua izan den kotxe bat da, ez da?
Bai, azken finean pentsatu genuen ze aukera hoberana izan ziteken, eta azkenean gure kotxea ezagutzen dugu, eta nahiago genuen, nahiz eta kotxe berri bat edo han erosi ordez, gure kotxea hemen prestatu, eta ara bidali. Orduan horretarako itsasontzi batean bidali dugu, han beresetik atera da, eta gu baino 3 egun geroago iritsiko da, portuan jasoko dugu, eta ideia da kotxe horrekin bidai osoa egitea. Zuek izango zarete Arajun eta bidaia hau lehenengo pertsonan biziko duzutenak, baina Irundik ere proiektu hau aurrera eramateko lagunduko duten pertsonak izango dituzu, ez? Hori, azkenean beste bideo proiektu batzuk egin ditugu iraganean eta beti kuadrilla inguruan, lagunekin eta pixkat modu ez dakit informalean, eta oraingoa elkarte bat sortu dugu pixkat proiektuari babes handiagoa emateko, eta gure inguruan ditugu lagunak gauza ezberdinetak dakitenak, batek daki marketingari buruz, besteak kotxea moldatzen lagundu digu, beste batek teknologia berrietan asko daki horri buruz. Orduan laguntzen izango ditugu eta babes emango digute Irundik ere, bai. Primeran, eta konta iguzu, hilabete luzeko bidaia izango da, ez? 6-7 hilabete kalkulatzen dituzue, konta iguzu, proiektu hau gauzatu ahal izateko finantziazioa nola lortu duzue, azkenean ez da proiektu merke bat izango, konta iguzu, nola egin duzu hau guztia? Pandemia garaien hasinen bidai luze batetan pentsatzen, eta orduan saiatu gara hilabete hauetan aurrezten, duela 2 urte aurrezten, eta gero ideia da ere diru-laguntza deialdietara proiektua aurkeztea, eta laguntzaren bat jartzen badugu ongi etorria izango da, baina ideia da gure kabuz finantziatzea, aurrekontu murriztu batekin, saiatuko gara diru asko ez gastatzen, eta pertsonekin harremana sortzen badugu, beraien laguntza eskatuz edo leku xumeetan geratzea, eta horrela finantzatuko dugu. Eta bidaia hasi aurretik, konta iguzue, bidaia hau egin aurretik ere badituzue bestelako esperientziak antzeko proiektuetan, ez? Hau guztia lagungarria izango dela imaginatzen dut. Bai, kanpoan bizitzen egon gara, edo bideak egin ditugu, edo bideo proiektuetan parte hartu dugu, baina gian oraingoan dena batera batuko da. Osa, ibili gara oloko gauzetan, baina ez agian hainbeste denbora etxetik kanpo, ez gure kabuz, azkenean hau ere egiten dugu nahi dugulako, orduan oso irekia da, oso moldagarria da, orduan aurreko esperientziak baliatuko ditugu, baina gero bidean ez dakit ibilbidea aldatzen badugu edo pertsona berriak ezagutzen baditugu edo aurreko ikusita zeuden hiri berrietara joan badugu, irekiak egongo gara eta hori, irekia dela proiektu esan nahi dut. Eta elkarrizketarekin amaitzeko konta idazue, zeintzuk dira bidai handi hau hasi aurretik buruan dauzkazuen aurreikuspenak, usteak edo sentsazioak pixka bat? Nik egia esan gogoa dauka hegazkina hartu eta Buenos Airesera iristeko, hainbeste denbora proiektua prestatzen, gogoak ditugu hasteko eta ea zer topatzen dugun bidetik. Gehien bat Bolivia gustatzen zait, Bolivia igual herrialdetatik ez ezagunena da, baina ikusi nahi dutea euskal kulturarekin harreman daukaten gauza dauden, eta Uyuniko salar, Uyunin badago ikusteko den leku bat, eta hortik aurrera bidaian topatu dezakegun gauza ezberdinak bizitzeko prest eta gogoekin. Eta zure kasuan Iñaki? Azten dena gauza asko egin baritu, etxeko gauzak dena azkenan gure bizitza utziko dugu 7 hilabetetarako, dena ondo prestatua utzi, lankontuak ere itxi, familia eta lagunak agurtu, txertoak jarri, diru kontuak egin, hemendikan emango ditugun paperak eta dokumentazioa hori dena prestatu, maleta egin, 7 hilabetetarako eraman behar diren arropak eta gauzak prestatzea, gero aurreikusiz ere hori guztiak kotxean sartu behar dela mugitzen garenean, orduan baitu gauza esinte egituko egun hauetan, baina horiek egingo ditugu eta espero dugu dena ondo joatea. Primeran bikote dena, primeran atera dadila eta bueltan kontatuko diguzu ze bizi duzuen edo ze ikusi duzuen handik, bale? Bale, eskerrik asko. Esker.